Eta gometxe borobila daukagunok pertsona osasuntsua gara. Ze metodo hain simple eta eraginkorra. Goazen herriak atxera irizena mantelogakina emateko. Ularra, laroge. Larogeita hamar. Herria, aldaka, Ez, larogeita hamar. Larogeita hamar, neurri perfectua. Lasai, txirina besterik ez da. Badakizu nola da partidua, kandela bat egon naiz jartzera, ama Virginiarik partidu irabazteko. Zehaztuna zaren beti futbola zintzen ditek, bi kandela jarriko nizukenik baina betzat. Eta zu? Nik punk besterik ez dituzu. Paziente maitea, zuen medikazioaren ordua da. Erizainalik egitea debekatuta dagoela gogoratzen dizuegu. Etorri medikazioa banatzera laguntzera. Aurrera gure bezerak ezautzik aukera dekiko duzu. Langile berri bat, ongi etorri gure etxera, zoroen etxera. Bai, honen gure zuzendaria. Bere gaztetan artista hori baino zen, artista bera monopolita dirua baino faltsua gozara. Eta ben ikustelo ez da informatu bat dela, iba hutsa da. Eskuan ditudan pirulekin! Zuzendari! Arazo guztiak konpondu ari! Zuzendari! Erotasuna usatu nahi baduzue! Zuzendari! Zapoko txabat, emanaren truke! Zuzendari! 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 Bienveno! Honek, bakiro batera pentsatzen du, eta gueta zen bebalkoitik eganeko zuela pentsatzen, eta hemen dago. Eta gogoratu erizaina laguna dela eta zanaria. Erizaina laguna da eta zanaria. Eta beste hau, diskotekale batetik izan dugu. Bebai, bakiro batera pentsatzen du, baina beste garaikoa. Krepuskulo filmak zenbat egin duen. Honek, ikusten zinadea pentsatzen du. Jokoa jarraitzen diogu, bestela usurbil jartzen delako. Auki bat egan egite! Horrek, gaztenak zen egiten zuen lan, eta bere koristak bere buruan bizitzen dira pentsatzen du. Ez ditut nahi, nire buruan bizi diren pertsonek ezatu didate partida horiek txarrak direla. Noski, hartzen badituzu iko garelako. Baina pertsona horiek ez dira existitzen, nioeskoak dira eta. Lagunek eta kostatu zaidan lanarekin eta erizak idezkoak direla. Izi, pastillak zuzen dutzeko dira. Atzen ditut, bueno ez, hobeto bai, hobeto ez, hobeto bai. Daude mila aukera, Zintzo izan, zerbait duni, zela dagionera, hanke duni, egodean kasegi, zaila betzera, baina oran erabakidea da. bertako gerokoa, daude mila aukera, aukera duzurea, daude mila aukera, aukera duzurea. Konturatu zara publikoaren erdia txika sombrera eskantatzen ari da. Eta beste erdia zen Matios Buleba. Hori entzun bide ja. Irunarko heldu dela, zuek hor zaudete ara? Zer diatzu honek, zuen unego okona iritsi dela. Jo, batzuetan bere batera sentitzen naiz. Hemen pastillen ordu heldu dela. Zer, garitu iritsi egin da? Goazen urte batera. Ezen, pastilako heldu dela. Ui,
dira guztiz bizatuta daude. Emaidazu nirea! Atzera, geldio! Lasai, txirinde besterik ez da, honek txakur bat dela uste du. Isildu, gizarri, oso notori gaieta bat! Taldeko terapia hori zaitezte aurkiak askatu bat. Ea ba,
zer esaten zenuen txirinak jotzen zuen bakoitzean? Goa zein ez egitera, eta zabilta bat da. Ei, musika hori esakuna da. Lasai, txirina besterik ez da.